Kaixo, bideo honetan DATQuiz web orria aztertuko dugu. Bai, horretarako, modutako bat da Googlera etortzea eta berton DATQuiz idaztea. Eta lehenengo lotura hau da guri interesatzen zaiguna. Edo nahi baduzue www.datquiz.org/es. Bai, bertan sartuko gara. Eta, hau Republika Dominikanan sortu zen web orri bat da, eta irakasle batek sortu ban, softwarea erosteko diru falta gaitik. Bai, hasi zen web orri hau sortzen. Hemen erderazko bertsioa daukagu, baten batek ingelesez klaseak emango balitu, hemen dauka ingeleseko bertsioa. Bai? Matematika arloaz gain, beste arlo hauek ere bai landu egiten dira. Bertan behan ikusten dituzuenak. Matematikako arloan, zenbaki osoak lantzen ditu, zatikiak, hainbat kontzeptu eta geometria. Bai? Orduan, adibidez, geometrian angeluetan sartuko gara, bai? Eta lehenengo eta behin izaten duzku esko jalgo. Hemen, lau gauza landu ditzakegu. Eta hausi izango litzateke, eta orduan, esaten duzkuna da, zein izango dan X angelua. Idatziko genuke, kasu honetan, 80. Introri eman aurretik, gauzatxo batzuk azaldu nahi dutzuetaz. Bertan eskumetara ipinten dutuzku zenbat goazen asmatuta, zenbat konfundidu garen, eta gero hemen erloju bat dago. Erloju hau zenbait kasutan importante izango da. Hemen da jarduera honen luzera. Defektuz, 10 dator, 10 da txikiena, baina ipini deiket 20 ariketa eukitea, edo 100 ariketa eukiti. Hau da maila, zailtasun maila. Errezen izango litzateke bat, eta zaiena 8. Durazion, nik normalean abierte ipinten dut, eta ikasleak behar da beste denbora erabilileike ariketa hau egiteko. Edo, ipinileikegu, tope minutu bat. Interesaten jakuna. Eta gero hemen pausa, hau importantea da. Nik askotan ipinten dut hemen pausa, zi, eta hori ikusiko dugu zer da. Nik hemen, 80 idatzi dutenean introri ematen badotzet, parkatu, esaten duzte ondo indotela. Hemen adibidez. 120, hemen izan barko litzake 50. Idatziko dut nahi eta txarto. Idatziko dut 40. Eta emango dutzet, eta behitu zer gertaten da. Hau agertzen da, hemen pausa zi ipini dotelako. Konturatu zaitezi, lehenengo aukera ondo erabilidot, hau bigarren hau txarto. Eta hemen esaten duzte, 120 angulo suplementari 50 dala. Eta nik idatzi dut 40. Soluzion ipinten badot, hemen pinten dago erantzuna 50 izan bardala. Eta jarraitu liketa horrela. Kasu honetan, ipiniko dugu, erantzungo dugu ondo, orduan, di emoten dutzetenean, hemen bi agartuko da, eta horrela jarraituko genuke aurrera. Baina, lineaz gain, daukat beste aukera hau, paralelo. Kendu ingo dut linea, paralelo ikusteko. Orduan esaten duzte, hau 110 baldin bada, zenbat izango da hau? Izan barko litzake 70, ezta? Edo parkatu 110. Eta, berriro zerotik hasi gara. Ondo dagoela. Paraleloz gain dauka triangelua. Triangelu honen angelu hau zenbat izango da. Hau 80 bada, eta hau 30, 120, 70 izan barko leuke. Ondo erantzun dugu. Eta gero badago beste jarduera bat dala medida. Eta esan barko gu zenbat neurtzen da benekizak. Eta nik arratoia mugitzen dutenean, hortxe ipinibiko neuke, eta hau izango litzake 70. Idazten dut, 70, orduan ikusten duzue, angeluei buruz, ariketan mota desberdinak ditu dela, ikasleak praktikatu leike nahi beste, eta gero amaieran, ingo dugu, behitu pupurri bat ingo dut, nik denak aukeratu ditzake. Eta ingo dutena da, 10 ariketak ingo ditut, zuek ikusi deizuen zelan, ze informazio ematen jakon gero ikasleari. Hemen, 30, 80, 70, ondo dago, hemen izango litzateke 110,
baten bat txartu ipiniko dugu, hau adibidez, 40 ipiniko dut 20. Bale? Eta ja esaten duzte. 30, 40, eta 110 izan beharko lukela. Continuar, hemen 50 izango litzake. Bai? Bueno, ikaslea badoa ikusten zer doan egiten, hau 150 bada, hau 30 izango litzateke, bai ipiniko dugu txarto. Bai? Hemen 110, 110. Hemen 150 baldin bada, hau bai 150, baina erantzungo dugu 140. Txarto erantzungo dugu. 140. Bueno, hau neurtzen baldin badot, izango litzateke 30. Beste hauze 60. Eta listo, bukatu egin dugu. Bale, orduan, ikasleiri amaieran esaten dutzi. Bueno, 10 ariketa egin duzuz, 0 itxi duzuz erantzun gabe, 7 asmatu dituzu, eta 3 akatz izan dituzu. Eta ataraz dozun, behar izan duzun denbora, minutu bat eta 18 segundo. Eta gero, zeintzuk izan diran, egin dituen errakuntzak. Bueno, hau txartu egin deu, klikatzen dau, eta etortzen da, eta esaten dutzu, berak zer erantzun da ben. Bai, zuk hau erantzun duzu, eta erantzun zuzena ikusi nahi baduzu, hau zera erantzun zuzena. Bai, beraz ikasleak ikusi leike zein dan berak egindako akatza, eta zelan zuzendu beharko lukeen. Bai, bueno, hau da, jarduera mota bat. Gainera, hemen azer enlazi ipinten dago. Orduen, nik web horri URL hau pasadi ezaioket ikasleari, berak etxean egin dezan. Bai, egin dezaket kopiatu korreo elektroniko baten bidez bidali, edo site baldin badaukagu, edo blogean ipini, eta ikaslea eiten joango da. Bai, baina irakasleak ez da honen informaziorik jasoko. Bai, nik ikasleari moten dutze, berak egiten dauz, nik irakasle moduan ezot ikusiko egin da ben ala ez, edo zen notatara da ben, ez. Bale? Bueno, bueltatuko gara orduan, berriro hasierako web horrira. Bueno, berton, angeluak ikusi ditugu moduan, beste guzti hauek ditugu ikusteko. Bai? Eta gomendatzen dutzu begitutea, ze gauza oso politak dagoz, jarduera oso politak. Bueno, orduan, hau egin dugu erregistratu barik. Baina ni erregistra naiteke irakasle moduan. Horretarako hemen eman barko neuke, eta eskatzen doztuena da izenak, deiturak, kontraseina bat, eta gero emaila. Bai? Eta beti ere, kode hau ipini barko dut. Eta eskatzen dau, gu irakasle izan behar garela. Vale? Behin erregistro eginda dagoenean, etortzen gara ona, eta hemen sartzen ditugu gure datuak. Pasaitza, eta sartzen gara. Bueno, orduan bertan, zer egin leiket? Bueno, klaseak osatu ditzaket. Nik kasu honetan, daukat lehenengo A, lehenengo B, lehenengo F, eta daukat beste talde bat garatu dena. Baina imaginatu, klase berri bat sortu nahi dudala. Hori bertotik egingo dut. Klase nueva. Orduan, izena ipiniko dut, kasu honetan ipiniko dut, prest gara, ze kurso, honek adinak izaten dire, ez dauka zertan ipini behar, eta hemen ikasleak ipini beharko dituzke. Izena, eta abizena nahi izan ezkero, baina ikusten duzuen bezala opzionala da. Gainera, adibidez ipiniko dut, ikasle bat, ikasle bi, ikasle 3, eta joango nintzake gehiago egiten. Gehiago beharko baneu, egingo nuke alargar. Baina gainera badaukat aukera importar egiteko. Eta importar, adibidez, hemen ipini dezaket, zelan da, zerrenda bat, ikasle 3 ipini dut, ipitzen dut, ikasle 4, ikasle 5, ezagitu hori dutzi duten, ikasle 6, eta esaten dutziet hori dala izena. Importar. Eta hemen daukat, abitu. 4, 5 eta 6 bitu zelen hartu da bezan. Zer gehiago egin leiket? Hemen handotena da konpontu,
Torri hona, eta honek edu. Bai, itxen apurtxo baten, edarto. Bueno, orduan, azkenean, kanzelar ingo dut, hemen inbar dutena da, guardar. Orduan, etortzen izenean presgarara, editar klase, bertan daukata klasea eta jarraitu dezaket gehiago gehitzen. Bueno, esaten duzkuna da, batzutan, komenigarria dela kontraseinak ipintzea, pasaitza bat. Vale? Ikasle bakoitzak bere pasaitza euki dezala. Bai? Bueno, nik kendu ingo dut pasaitzen asuntu. Gero, lekitena da azterketak sortu. Orduan, 2 motako azterketak egin ditzaket. Bata, examenez komunez, ja eginda dagozenak, eta gero hemen ditut beste azterketa batzuk. Bai, hemen dago direktorio bat, azterketa pila batekin, eta nik horrek inportatu ditzaket, edo egin dezaket nire azterketa propioa. Baina hau luzeagoa danez, hau bigarren bideo batean azalduko dut. Kasu hau askoz ere errezagoa da. Orduan, adibidez, nik banoa zenbaki osoetara. Bai, eta esaten dugu, hartuko dut, aritmetika. Eta ikusten duzu ja, azterketa egin da etorten jatala. Orduan, luzera, nik aldatu dezaket, esan dezaket, laburragoan nahi dut. Maila, ipiniko zailagoa. Hau da, batuketak. Baina esan dezaket, kenketak ere bai egotea, bidarketak ere bai, eta zenbaki negatiboen arteko eragiketak nahi ditut. Vale? Aukeratzen dutenean ja nire azterketa, durazion bebai, esan diket, gure dutela azterketa 2 minututan egitea. Izena ipiniko neuke hemen, aritmetika azterketa. Bai? Eta gero, asignar. Orduan gogoratu, prest gara taldean nago, beraz asignar egiten badot, talde horreri bakarri dagokio azterketa. Edo egin dezaket para todas las clases, orduan sortu eta ditudan klase guztiei azterketa bere ipiniko nieke. Ematen dut asignar kasu honetan bakarrik prest garako entzako, bai? Eta bertatik, ikusten duzuek kodigoa, nik kodigo hau bidali diezaioket ikasleari. Eta ikaslea etortzen danean, datkuizera etortzen danean, hemen kodigo ipini dezake, berton. Bai, nik uste dut badagozela beste modu batzuk askoz ere komodoagoak direnak. Nik azterketa eginda daukat, klikatzen dut, eta hau da nire azterketa. Bai, enleiket, insertar, gauza gehiago sartu. Bai, eta ez bakarrik zenbaki osoei buruz, igual nahi dut zatikiei buruz. Hau, identifikar. Bai, eta egingo dut, largo, ipiniko dut eta ez bakarrik postariketa. Eta egingo dut bat identifikar, batzuk identifikar, todos ipiniko ditut. Ez hostizten, bitu, hau adibidez ipiniko dut. Bale? Insertar. Eta ikusten duzu zenbaki osoak, baina baditut batzuk identifikarrekoak ere bai. Gero gainera, inprimatu dezaket azterketa. Eta hau izango litzateke azterketa, hasieran zenbaki osoen arteko eragiketak, eta gero hemen, zatikien arteko eragiketak. Hori inprimatu nahi baldin badu. Bestela, bueltatzen gara. Barajeatu dezaket, orden aldatu egiten da, ezabatu dezaket baten bat, eta gero, hemen instrukzioak, hasierako instrukzioak badibidez, egin ondoko ariketak. Gero, fetxa limite, nik esan dezaket, nik askotan egiten dutena da, ikaslei bialtzen dutziet jarduera hau egiteko, etxean. Eta esaten dutzi, aste bete daukazu hau egiteko. Nik hemen ipintzen dut, eta noiz bukatzen da. Nik ipintzen dut otra, eta hemen aukeratzen dut, zein epe daukaten azterketa edo jarduera hau egiteko. Azterketaren izen aldatu dezaket, hemendik luzera ere bai, eta bar. Zer gehiago egin dezaket. Hemen adibidez ipinten deu, se permite guardar y reanudar más tarde, edo no se permite guardar antes del fin. Hemen aukera desberdina ditugu. Begiratzen zoazie eta interesaten jatzuena hartzen duzu. Gauza interesantea, behitu hemen, examen de klase. Nik nire blogean, nire saitean, edo korreo elektronikoz bidali diezaioket helbide hau ikasleari. Orduan, ikasleak
Klikatuko dute. Bertara doanean, esaten da nor da irakaslea, klasea da prest gara eta hau da jarduera. Ikaslea. Ikasle bat, ikasle bi, orduan bakoitzak bere aukeratu beharko du, eta hemen izango ditu jarduerak, eta egiten joango da. Bai? Bukatzen duenean, berari ataratako nota aterako zaio, eta nik irakasle moduan ikusi ahal izango dut zer atara da. Orain ikusiko dugu zela. Bueno, hori da bat, examen de klase, baina ondoan dago URL para el examen de practicar. Ni bertora joaten banaz, ikasleak hemen ikusten duzue ez dela identifikatu behar, eta hemen ikasleak izango du azterketaren antzeko jarduera bat. Eta egin ahalko du nahi bestetan. Eta sartzen den bakotzean, zenbaki hauek aldatuz joango dira. Bai, orduen, nik egiten dutena da, esaten dut ziet, ipinten dute zaitean, eta ipinten dut horrelako jarduera bat, de praktikar. Eta esaten dut bueno, zuek ikusten duzuenean, ondo menperatzen duzuela, hau da, euneko ataratzen duzuela beti, edo euneko 80 edo, orduan egizue hau. Eta hori izango da notarako, nik jasoten dutena. Orduan, zelan ikusten dut nik ikasleek egindako lana? Bueno, joango naiz, lehenengoara adibidez, eta emongo dutzut, hone dira, lehenengoan egindako azterketak, ikusten duzue batzuk ja fetxa limitea daukatela, eta emongo dutzut ber notaz. Bai? Orduan, ber notaz todo tiempo. Orduan, hone dire jaso ditudan notak. Bai, bueno, nik ordenatzen ditut horrela, bat A0 bat A0 bi, da ikasleek daukaten zenbakiak klasean. Bai? Orduan, adibidez, zenbaki osoak tortzen naiz, eta bertan ikusten dut bat A0 batek zer egin duen. Bai? 20 egin ditu, asmatu ditu 18, faiatu ditu 2, eta zeintzu faiatu dituen. Eta horrela joan daiteke ikaslez ikasle. Baina gainera, egin dezaketa. Hone dira, ekibokaziones frekuentes. Orduan, 2 pertsona konfundu dire honetan. Beste 2 honetan. Eta horrela ikusi leikegu zen motatako akatzak egin dituzten ikasleak. Bai? Eta gero adibidez, igual interesatzen zait, bat A0bik zer egin duen hemen. Klikatzen dut, eta hemen daukat bat A0biren azterketa. Zenbat denbora behar izan duen, eta zeintzu diren egin dituen akatzak. Bai? Gainera, grafika bat atera dezaket, eta deskargatu dezaket Excel batean ere bai informazio guztio. Bale? Bueno, ikusten duzue oso web horri interesantea dela, eta ikasleak klasean lantutakoa indartu dezake etxean nahi bestetan. Bai? Bueno, hurrengo bideo batean azalduko dutzuet bestea partea, otros examenes. Bale? Venga, laster arte!